Gogoratu hitzaldi hau Gainzuri ikastetxe publikoak eta Zintzomitzok elkarlanean antolatu diogula. Eta berriz ere eskertu egin nahi dizuet etorri izana. Bai zuei, danoi, gurasoei, irakasle eta hainbat herritarrei. Eta nola ez Loreari, baita ere eskertu nahi diet etorri izana, eta gure gonbidapena onartzea, ezta? Gustatuko litzaidake saioa hasi aurretik sarrera txiki bat egitea. Gainzuriko hizkuntza normalkuntza foroa aurkeztu nahi dizuet gaur. Uste detelako, oinarri sendo bat dela gaurko hitzaldi hau martxan jartzeko, ezta? Normalkuntza foro hau, hizkuntza normalkuntza foro hau 2010-2011 urtean sortu zen. Eta helburua edo oinarria izan zen irakasle talde batek kezka agertu zula urretxotasun marran euskararen erabileran momentu hortan genitun datuen aurrean, ezta? Kezka horretatik gurasoekin harremanetan jarri eta orduan txeratu zen foro hau. Foro honek, hainbat helburu dauzka. Eta, azkenen 15-20 lagun biltzen gea hilero eta gure arteko kezka, jakimin, ezagutza trukatzen da bertan, baina ez hori bakarrik. Hori egiteaz gain, urteko helburu batzuk ere lantzen dira foroan, ezta? Helburu horietako bat adibidez izango litzake guraso eta hiztun bezala aberastea. Norberak bere burua eta konpartitzen dugun horrekin aberastea, ezta? Eskola komunitatean eragitea ere bada beste helburu bat. Pentsatzen dugulako eskola komunitatean gainera eragingo dugula beti ere hizkuntzaren arloan, ezta, eredugarri izaten. Eta hori da guk gure buruari jartzen diogun helburua. Herriko eragile ezberdinekin ere gustatuko litzaiguke lan egitea eta hainbat ekintza planteatzen dira arlo horretan. Eta gaurko hitzaldiarekin lotuta, beste helburua da gaia sozializatzea, ezta? Eta horretarako, herriak eta herriarekin konpartitzea, ezta? Herriak egin eta zuekin konpartitzea. Gaurko hitzaldi hau hortxe kokatzen dugu, ezta? Uste dut ez dela lehenengo hitzaldia, hola publikoa izabaltzen dioguna eta uste dugu horrek aberastasuna dakarrela. Nabarmendu nahiko nuke baita, foroan gaudenok eta ikastetxeak berak oso argi daukala, eskola publiko kalitatezkoa eta euskalduna nahi degula guretzako eta gure seme-alabentzako. Eta agian foro honek ere laguntzen du gizartean dauden hainbat aurreritzi gainditzen, ezta? Eta bukatzeko, transmisioaren inguruan edo sozializazioaren inguruan gustoko litzaidak esatea, azken hilabete hauetan eta urte hauetan lantzen ari gean gai badala, ezta? Eta gustatuko litzaidak esatea ere bai, transmisioa soilik ez dela hizkuntzan gaitasuna transmititzea, ezta? Hizkuntzan transmisioaren inguruan ari geanen, balio batzun inguruan ere ari gea eta jarrera batzun inguruan ere ari gea. Eta importantea da hemen konturatzea gurasoak gehala benetako jarraitzeko eredua, ezta? Eta gure esku dagola hainbat arlo, ezta, gai honetan. Eskola bai, eta askotan eskolari ematen diogu pixu guztia, ezta? Baina, beste espazio batzuk ere bilatu beharko genituzke gure seme-alabak edo gure ondorengoak euskaldunak izan daitezen eta euskaraz bizi daitezen, ezta? Eta, Lorea Agirreren inguruan zer esan, ezta? Gauza asko esan itzake Lorearen inguruan, baina Lorea, ofizioz kazetaria da, afizioz antropologoa, eta, beste hainbat gaietan ere adituan ere ustez behintzat hala da. Hainbat ikerketatan parte hartu du, Mondragon Unibertsitatean sorguneak ibili izan,
eta jakingo duzuen bezala iazko maiatzetik gutxi gora bera, Jakin aldizkariko zuzendaria dugu, ezta? Eta horrela datu horiekin ezagutzen ez dezunentzako, aurten azkeneko hilabete honetan irratian eta telebistan seguruenetik entzun dezue bere inguruan zeo zer, bere izan dalako korrikaren mezua sortu eta Bilbon ekitaldi, emozioz beteriko ekitaldi hartan irakurri zuna, ezta? Eta horrek bere oihartzuna izan du. Besterik gabe, Lorea, guretzako plazer handi badazu gaur hemen egotea, eta gaia hementxe daukazu, beraz zurea da hitza. Eskerrik asko. Arratsaldeon, entzuten da. Bai, ondo. Eskerrik asko etortzeagatik. Maiatza bateko zubiaren aurreko, handik ez da zubia, baina lesiatzen gara iristeko, eta olako arratsalde bat, tartetxoa hartzea, ona etortzeko, nik esan dezakedana edo dakidana entzuteko. Nik zerbait esplikatukoet, seguru nago gauza batzuk berba interesgarriak egingo zaizkizue edo gehiago asebeteko zaizue, baina nire asmoa da zuen galderak ere entzutea. Uste dute, batzuetan hitzaldiak ematen dituzunean, ez dakizu oso ondo aurrean duen horrek ze kezka du. Berbanik kezka hori ezin dut argitu, segurazki kezkak elkarren artean argitu behar dugu, baina ni saiatuko naiz, edo saiatu naiz hitzaldia prestatzen pixka bat izenburu horrekin, ez da, euskara zergatik eta zertarako eta nola. Hola titularrak ematen du gaur dana soluzionatuko deula eta hemen egongo dela ez da hola izango, ez da gutxi gore. Baina idea nagusi batzuk botan nahiko nituzke. Eta gero nahi batzue, konpartituko ditugu, ados zaudeten, ez zaudeten, ze uste dute interesgarrina hori dela azken finean, ez da baida sortzea. Eta esplizitatzea. Uste dut gurasoen foroak hartu duen bidea hoitako badala, hitz egin dezagun, euskararekin ze gertatzen zaigun. Norberari, gure familian, gure umei, gure komunidadean, gure kalean, gure ze gertatzen zaigu, ez da? Euskaldun izan, edo ez izan, erabili edo ez, ze gertatzen zaigu, ez da? Esplizitatu. Modu eraikitzaile batean. Hor ikusten duzu lehenengo zer da euskara, ez da? Edo beste modu batea galdetu ezakegu zer da hizkuntza bat. Edo beste modu batea galdetu ezakegu eta da zergatik dakagu euskaldunok alako tema euskararekin. Zergatik da ainastunak, zergatik da hilala bizikoa, goizero, jeki, eta gure galdera existentziala egitea, gure seme-alabak euskaldunak izango dira, zergatik izango dira, aukeratuko dute, ez dute aukeratuko, ze hizkuntza kalidad edukiko dute, gure ze hori ez. Hau segurazki hizkuntza guztiekin gertatzen da, handiekin ere bai. Eta horrelako sintomak ikusten dira hizkuntza handiengan, ez? Frantsesa, adibidez, ez? Ikaragarrizko kezka frantsesa ingelesaren mehatxupean, gazteek ingelesera jotzen dutela, edo ingelesezko musika baino sortzen ez dela Frantzian, eta hori estatu arazo bihurtzen da, ez da? Horre, Frantzian oso adierazgarri da, Frantzia zer izan da, ez? Dela 200 urte edo mundu aurreratua edo mundu kolonialistaren hizkuntza nagusia, ez da? Hain dela 200 urte, Ingalaterran epaiketak frantsesez egiten zian. Frantsesez egiten zian, ez da? Eta gaur egun frantsesak gero eta murritzago bere mugen baitan ere murrizten ari da, ez da? Hain dela izango dira 10 bat urte ez di izango behar bada. Frantzian kultura ministeritzak antolatu zuen, kultura ministeritza aldatu zuen eta kultura ministeritza eta frantses identitatearen saia sortu zuen, gerora desegintzen, baina sortu zuen identitate frantsesaren saia, eta urtebeteko prozesu oso bat egin zuten Frantziako hiriburu, eskola, herri guztietan zer da frantses izatea, erabakitzeko. Eta horretazean, zer da frantses izatea, frantsesa jakitea. Zer da frantses izatea, frantsesa erabiltzea. Zer da frantses kultura, frantsesez sortzen dana, ez beste hizkuntzetan.
horrelako gauza batzuk. Berba gogoratuko duzue, polemika sortu zelako, ministroak esan zuelako, goizero eskoletan Marseillesa kantatu behartzela, eta horrelako gauza esan nahi. Gu astuna gea, baina txikia gea, eskubidea dakau. Beste batzuk, handia dira. Eta segitzen dute. Astunak izaten, eta okerrago dena, txikiak menperatzen. Ze, Frantzian eta iparraldean, atzo batea ezan datua, ezta? 15 urte barru uste desatezala, 15% jetxiko zala Euskaldun kopurua, iparraldean. Kontu izan, guain dela 20 urte, edo gutxiago behar bada, zuberoan 80% zian Euskalduna. 10 urte barru, guk ikusiko dugu, izango dira 15% bakar. Eta hori zergatik gertatzen da? Hizkuntzak zer dira, eta orain esango dugu, gauza bada hizkuntzak zer dira, eta hizkuntzen artean ze harreman dago. Eta hori da klabea. Hizkuntzan artean harremanak daude, botere harremanak daude. Horrek ze esan nahi du. Gero sakonduko dut, baina esan nahi du, eta ia horretik esate dizuet, tesia da, hizkuntza batean egin edo bestean egin ez da neutrala, ez da berdina. Ez dira gauza berdinak defendatzen. Ez dira balore berdinak praktikatzen. Behar bada, ez zaigu interesatzen hau. Nik hitz egin nahi dut eta punto berdin dit, ze ari naizen elikatzen. Bale, ados. Baina jakin dezagun, hizkuntza bat erabili edo beste bat erabili, ez da gauza berdina. Eta hori saiatuko naiz azaltzen. Beraz, zer da hizkuntza bat? Hizkuntza bat izan lehike azken aldian askotan asko ugaritu den diskurso hori. Hizkuntza komunikazioa da, edo bilera bat egin behar dugu, eta orduan, no, pero para entendernos, si es para entendernos, pues vamos a hacer en castellano. ¿Está? Hori da. Komunikazioa da, ez du importa, beste dena, ez du bat importa. Hizkuntza bat ez da komunikazioa. Komunikazioa da nik dauketen ingeles maila, da maila komunikatiboa. Bajo nahitekelako ingeles dune herrialde batea, eta gutxi asko moldatu nahieke turista baten gixan, zerbait geixo, baina nik ez dakat. Nien naiz ez ingeles kulturaren jabe, ez dakate mundu hori, ez hizkuntza horrek barrenean dakarren tradizioik, ez ezer, bai? Areago, enaiz ingelesa jakinda ere, neurri esango dugu, erabiltzailearen edo usuario mailan jakinda ere, ni ez naiz ingeles dun hiztunen komunitateko kide, ez naiz. Txinua ikasiko banu ere, nintzatekelako izango. Komunitate bateko kide, hiztun komunitate bateko kide izatea, eta hori egunero egia berdefinitzen da, berdefinitu egin behar da, baina hizkuntza bat ezagutzea baino zerbait gehiago da. Kaixo, zer moduz, ogi bat emango diazu, bi kafe, hori baino zerbait gehiago, hizkuntza bat. Hizkuntza batek kultura badaka, eta kultura batek hizkuntza badaka. Hori tradizionalki horrela izan da. Gaur egun zalantzan jartzen da hau, ze gerta daiteke eta realidade bada, izan zaitezkela euskal hiztuna eta kulturalki erabat frantsesa. Hori gertatzen da, zure mundu kultural oso erreferentzi guztiak dana, ez bakarrik kultur produktuena, esan nahi du liburuak, pelikulak edo gehiago, txisteak, harremantzeko moduak, guztia izan daiteke frantsesa eta zu euskal hiztuna izan. Hori ere egia da. Tradizionalki, baina hau bakarrik gertatzen zaie hizkuntza txikiei. Hizkuntza txikiei gertatzen zaie bakarrik. Handiei ez, tradizionalki hizkuntza batek kultura bat sortzen du, hain zuzen, oain dela 1000 urteko kultura baten ondorengo gehalako, eta guk ere pasako dugulako. Kultura hori aldatu ingo da. Aldatu behar da, bestela izango zen museoko pieza bat, ezta? Baina kultura bat badakar. Badakar hizkuntza bat, badakar hitz batzuk, badakar gure aurrekoek, eta gu bizigaren komunitate horrek bizi duen zera bat, eta gainaz guk alimentatuko duguna eta egingo duguna. Esaten da, kultura zentzu zabalean hartzen badugu, kultura zentzu antropologikoan, alegia gugaren guztia, esan nahi dut, nola jazten garen, zer jaten dugun, nola esertzen garen, zer dutan jekitzen garen, zer gosaltzen dugun, ze irakurtzen dugun, ze telebista, ze, konpartitzen dugun guzti hori, danok berdina egiten duguna egunero,
Alegia, kulturak gu egiten gaitula, bai? Jaiotzen garenetik, guzgea kultura batekin, ez gatoz. Gu kultura baten baiten ezitzen gara eta egiten gara. Bai? Guk naturalki ez dakarkigu ezer. Ez bada, hizkuntza bat ikasteko eta oinez ibiltzeko eta hainbat gaitasun garatzeko, esango nuke, ernamuina. Gero, horiek lantzen badia, ernatzen dira, ikasten dugu ibiltzen, baina hori demostratua dago, kulturari gabe, talderi gabe, komunitateri gabe, persona ez dara persona ere, ez da. Eta hizkuntzari gabe gutxiago. Orduan, kulturak egiten gaitu, bai? Eta guk kultura egiten dugu aldi berean. Honek esan nahi du idea bat, gero errepikatuko duguna, eta da. Azken finean, gure bizi erabakiak, oroar, gure bizi erabakiak, menu baten barruan egiten ditugula. Bai? Gu bizi garen kulturak, marko bat jartzen digu. Orduan guk aukeratu ezakegu kafesnea, kolakaua, tea edo zereala gozaldu, baina guk ez dugu gozalduko, ez dakit, Txinan gozaltzen duten bezala. Gutako norbaitek behar bat ezagutzen dut egiten du, ez? Norbaitek betxa ezake, hori askatasun ekintza bada, ez da? Edo bestela guk aukeratzen dugu menuaren barruan. Eskolara goaz, ikasketak ere menu badia, baina menu oso egituratua, esan nahi dut, egituratua dau, ze ikasgai, ze helburu, zertarako. Normalean bikoteka bukatzen dugu. Gutxi asko ezkondu, beste batzuk ez, garaiak aldatzen dira, baina forma guztiok konpartitzen ditugu. Oporreta juten gara, ez gara juten, lana dugu edo ez dugu, baina lana bilatu nahi dugu. Gu bizi gara, esango dugu, askatasun determinatu batean. Eta hau importantea da. Eta hau ez da ez ona, ez txarra. Hori da gizartea, hori da kultura, hori da komunitatea. Gero komunitate horren baitan aldaketak, erresistentziak eta horrelakoak hoieri askatasunekin zak. Esango da gero, feminismoak eramaten duen berdintasunaren aldeko borroka, bada askatasunekin bat. Bai? Esan dugu pixka bat, norma aldatzeragoaz, edo egiteko gauzak aldatzeragoaz, helburu, esango dugu, on batekin, alegia, denok aukera berdintasuna izan dezago, ezta? Baina, ekintzak horiek dira, bai? Orduan, kulturak egiten gaitu, eta kultura guk egiten dugu egunero, bai? Aldatuz. Aldatuz, garai batean, ez dakit, modu batez jazten ginen, gaur egun beste modu batez. Garai batean bizi moduaren modu batekoa zen, gaur egun, lehen herriko dendan erosten zian gauzak, eta horren juten gara, baina harremana lotua da. Hau esan nahi dut, baita ere, zelen esan dudan bezala, hizkuntza komunikazioa da, eta bigarren ideia nagusi bat, azken aldian ikaragarrizko indar hartu duena, eta da askatasun individualak. Nik askatasunik eskubidea dakat hizkuntza aukeratzeko. Hori beti erdaldunak, baina beti hori esaten da. Nik askatasuna daukat hizkuntza aukeratzeko. Ikusiko dugu askatasuna daukazu ez. Aztertu dezagun, ze esan nahi dezun horrekin. Ze gauzak ez dira isolatuak, gauza dira talde baten barruan. Orduan, hizkuntza baten aukera, hautua, beti komunitatean egiten da. Taldean egiten da. Hau importantea da. Guri, nahi, edo zuetako inorri etzaio okurrituko esatea, nik nire umeak eziko ditut alemanez. Edo nik asmatuko dudan hizkuntza baten. Guk normalki, personak egiten duguna da, egoerara moldatu eta hor dauden hizkuntzak, ohiturak, eraldatu bai, baina horiek aukeratzen ditugu. Orduan, hizkuntza autua kolektiboa da beti. Egoera ideala da, hizkuntza bat nagusi danean, ez duzula aukeratzen. Berez dator, zuetza jekitzen desaten duzu, gaur zer egingo dut. Besterik gabe aukeratzen duzu. Hizkuntza normalizatu eta handiekin gertatzen dena. Hizkuntza txikiekin edo normalizazioa edo bizi iraupena bilatzen ari den hizkuntzekin gertatzen da, nahiz eta hautua kolektiboa izan, hautua egin behar dela. Ulertzen da, hizkuntza hegemonikoa ez da aukeratzen. Oxigenoa da, badago, eta txikia aukeratu egin behar da. Hautatu egin behar da. Esan egin behar duzu, nik euskeraz egingo dut gaur, orain.
taberna hortan, bestean, igual ez, igual bai. Bueno, baina autu hori beti inbartezu, ezta? Eta seguraski gure seme-alabak autu hori egiten segi beharko dute. Nik hori intuitzen dut. Autu bat egin beharrak, esan dut individuala da autua, baina, komunitate baten zentzuan, esan nahi dut, bat bakarrik euskeraz hitz egiten Zumbarragan edo Urretxun ez dijoa inora, beti da taldetasunean eta baina autua egin beharrak zergatik egiten dugu autua, ezta? Ni gustatzen zait esatea, beti egia da gure diskursoa dela oso justifikatu beharra. Bai, justifikatu. Aukeratu beharra, justifikatu beharra, zure burua defendatu beharra, dema guztian nahi beste norbaitekiko gure diskursoak eratzen. Ez geha, batzuetan oso buru jabe diskursoak eratzeko, ezta? Baina, euskaliztun izatea, bai, gu euskaldun izatea, azken helburua zer da? Guztet azken helburua dela, euskal hiztun izatea da, besteen berdin, beste hiztun guztien berdin izateko dugun modua. Ez da besterik. Ulertzen da, ni emakume naiz eta emakume izatea da persona izateko dudan modua. Hori da, bai? Orduan ez da hainbeste desberdintasuna bilatzea, gu euskalduna gara, gu geha Europako zaharrena, gu gara, hori dana hor dago, baina ez digu asko balio behar bada. Hori dana hor dago, baina ez digu balio. Ez da desberdinak garelako, da berdinak garelako. Berdinak izan nahi dugulako. Berdinak ze planotan? Berdinak komunitatearen planoan. Horiek eskubide berdinak izan nahi ditugu. Bai? Ulertzen da, hau netzako importantea. Txepetxek esatezun, salde honen berdina esatezun. Pertsona izateko gure modua euskaldun izatea da. Frantsesa, edo espainola, edo ingelesduna, edo alemanduna, edo ketxueraduna, dan bezala, hori da gure modua persona izateko. Egia da, gu euskal hiztun garela, eta gauza behiago ere bagarala, bakoitzak, ezta? Baina hiztun gisa, plano sozialean, gure modua da berdintasuna praktikatzeko. Hizkuntzaren, euskara normalkuntza da berdintasunaren etika eta praktika. Eta ez da askoz gehiago. Esan nahi dut, askoz gehiago da. Esan dut, hau netzako fundamentala da. Gurea justizia sozialeko kontu da. Gurea justizia sozialeko kontu da. Gero ikusiko dugu, nola kudeatuko dugu, nun gaude, ze erakunde, zer mugimendu, zer nola egin liteke, ze adin, ze jende, ikusiko dugu. Baina gurea da berdintasuna eskatzen dugu hizkuntza baten berreskurapenetik. Hori delako gure modua hiztun izateko. Ikusten da, ez da? Aldatu. Zer eman dago hizkuntzen artean. Hor lehenengoan jartzen du hizkuntza interaktuala da, ez da? Horrek esan nahi du, hizkuntzak harremanetan erabiltzen ditugula. Alegia, norbaitek esan lezake, ni katolikoa naiz, ni judua naiz, ni musulmana naiz, ni ateoa naiz, ni agnostikoa naiz, eta ez da utalkarik. Egon liteke eta badago munduko leku askotan. Baina berez ez da utalkarik, zuk zure erlijioa egin dezakezu, zentzortan ez da interaktuala. Baina nik nire hizkuntza praktikatzeko bestea behar dut. Orduan horrek edo laguntzen nau, edo mugatzen nau. Baina negoziazio batera behartzen hau ia beti. Negoziatu egin dut. Ze hizkuntza hitzen dugu bilera honetan, nola sartuko naiz taberna honetan, Orduan hizkuntza intelektuala da. Personen beharra du. Ez da nire erabakia, nik euskaraz egingo dut. Baina inork ez bazaitu ulertzen, edo juten bazara Osakidetzara eta inork ez bazaitu atenditzen,
edo izan behar du negoziazio bat egunero, momenturo egin behar du. Hizkuntza txikiagotuak eta hizkuntza hegemonikoak, bai? Hizkuntza esan dugu ez dela komunikazio huts, baizik kultura oso baten ondarea dakarren edo nolabait esango genuke txanpon bat dela, guzti horren txanpon bat, baina hizkuntzek balio diferentea dute, bai? Intelektualitate horretan, gizarte harremanetan, harreman horretan, hizkuntzek balio diferentea dute. Honek esan nahi du, hizkuntza batzuk botere gehiago dutela beste batzuk, bai? Honek esan nahi du, hizkuntzen arteko borroka dagoela. Borroka dagoela. Ze, gure ekintza guztiak, baita pentsamentuzkoak edo, danak hitzaren bitartez egiten ditugu, bai? Orduan, edo hizkuntza badago, edo beste badago. Edo gela honetan euskara zaigea, edo espainola zaigea. Edo bita igea. Edo bita hitzeko, oinarri bat behar da, guztiok biak ezagutu behar ditugula. Edo, itzulpen sistema badago, edo batak besteari itzultzen diote, baina hizkuntzen artean dagoen harremana da boterezkoa. Batzu daude boterea dute eta beste batzuk ez dute. Hizkuntzak, botere oso argia da, hizkuntzen boterea. Zeintzu di hizkuntza boteretsuak? Hasita, estatu bat duten hizkuntza guztiak. Gu izan gaitezke independentista edo ez, nahi hori ez dut bate inportan. Garen, ez gare. Edo euskal estatu bat nahi dugun, ez dugun. Ni nahi zortazari. Baina hizkuntza baten boterea da, estatu bat edukitzea. Estatu bat izan daiteke udaletxe bat, edo izan daiteke eskola baten zuzendaritza bat, edo izan daiteke parte hartzaile prozesuan guztiek konpartitzen duten hori. Esan nahi, gune bat botere soziala emango dizuna. Aitortza bat egingo zaizuna. Bai? Eta noski, estatu bat eukitzea da, hizkuntza baten aitortza totala. Bai? Azken finean, estatu batek esaten badu hemen espainolez egingo da, agertzen egiten duen horren kontra, ezta? Estatua da gizarten normalizatzaile nagusia. Hori demostratua da. Orduan, hizkuntzak dute balio politikoa, dute boterea, eta hizkuntzak dute, Bordiu antropologoak esatezun bezala, kapital kulturala, edo kapital linguistikoa. Alegia hizkuntza batzuk, kapital kultural txikiago dute, eta beste batzuk gehiago, ezta? Nik esaten badizuet, nik nire karrera egin nuela Oxforden, ingelesez, ez da egia, baina pentsatuko duzue, behar bada, joder, Oxfordeko titulo batek asko balio du, ezta? Nik ere igual, nire seme alabak, aukera banu, nahiago nuke Oxforden egingo balu karrera, eta ez, Zimbabweko unibertsitatean. Zulu hizkuntzan. Ez, nik karrera Zulu hizkuntza zein nun. Eratezu, horrek ze balio du. Zulu hizkuntza ze balio du titulo horrek. Juntzaite lan bila. Nor hartze dute lehenengo. Oxfordeko tituloa duna, edo Zimbabweko unibertsitateko titulua duna. Evidentzia bada, ezta? Gu geuk, kategorizazioak egiten ditugula hizkuntzekin. Gaztelera, frantsesa eta euskararen artean ere hori gertatzen da. Ez leku guztietan, eta ez modu berean, baina gertatzen da. Nik uste dut, iparraldean demagun, sehaskako tituloak, bai? Ez duela ezer balio, edo oso gutxi balio duela, askoren begietara, ez du ezer balio. Hori ez da benetako hizkuntza da, frantsesetik eta sistema nazional republikanotik pasatakoena, beraz, askoz balio gutxiago du. Eta aldiz, seguraski, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan seguru eta Bizkaian ere bai, euskarazko ikasketak eredu batek, behar bada, balio, kapital, linguistiko, kultural handiago du gaztelerazkoak baino. Nik hori da pentsatzen dutena. Hori zergatik da, azken 50 urtetan, hezkuntza sisteman indan lanagatik, lan ikaragarriagatik. Ez bakarrik hezkuntza sistema
euskaldun bat eratzeko, baizik eta euskarazko hezkuntza hori izateko beste edozein hizkuntza baino hobea. Beste edozein hizkuntza baino aurrerakoiagoa, irekiagoa, pedagogikoki egokiagoa, ikaslea beste modu batez, modu teorikoa mentzat, beste modu batez tratatzeko eta beste ikasle kritiko bestelakoak sortzeko, ezta? Hori da, pixka bat, orduan kapital linguistiko-kultural hori nik uste eremu batzutan euskerak duela, edo irabazi duela, ezta? Eta beste leku batzuetan ez du ezer balio. Bai, zu Parisera bazoaz, behar bada nengo titulu batekin, esango izute baina ze hizkuntza da hori, ez ikasteko, ezta? Interaktuala dela hizkuntza bat esaten diogunean, eta bestearen beharra daukagula hitz egiteko, esan nahi du, elkarbizitzaren lehenengo fasea, edo faseetako bat, jokatzen dela hor. Elkarbizitzaren fasea jokatzen da hizkuntza. Elkarbizitza osasuntsu baten zenbatereneko osasuntsu den ikusten da euskararen egoeraren arabera. Hau ulertzen da. Elkarbizitza azken finean da, elkarrekin bizi behar dugu, gutxienez bi hizkuntza ditugu, gutxienez, baina behar bat zumarragan ez da momentu honetan zenbat hizkuntza modin, baina mordoxika bat. 20, 30, o zena bat edo dana dela. Hizkuntza da elkarbizitzarako tresna, bai? Orduan, elkarbizitza hori pasatzen da, lehen esan dudan, berdintasun hori praktikatzen den edo ez den. Berdintasun hori erreala den edo ez den. Eskubide linguistikoak errespetatzen zaizkigun edo zaizkigun. Elkarbizitza horrasten da. Bai? Hortik pasa beharra dago. Gaur egun asko hitz egiten da elkarbizitzaz, bakegintza prozesuan edo dana dalakoan, eta horrelakoetan. Hizkuntzan ikuste dut, kontutan hartu beharreko elementu bat dela, ez da. Beste ideia bat importantea, hor ikusten duzuena da, eta da, lehen esan dut, hizkuntza txikia hautatu inbar dela beti, eta hizkuntza handia ez. Hizkuntza handia ez da hautatzen, eta gainez, hizkuntza handia da normala dana, bai? Normala dana. Zer esan nahi du hori? Hori da esaten danen zentzu komunaren monopolioa, bai? Alegia, nork esaten du zer da normala? Bai? Guk esaten deunen, normala da mutil batek gona ez jaztea. Normalena, ez da normala gona jaztea mutil batek. Hori nork esaten du? Nork esaten du? Nork eraikitzen du egia hori? Norbaitek, normalen botereak, boterean dagoenak, edo arauak markatzen dituenak. Eta pentsatzen jartzen bazara, hemen ez da normala gizonezkoek gona jaztea, baina munduko leku askotan bai, modu guziz. Hemen mutiko batek, ikasle batek, haurtxo batek gona jantzi nahiko balu, ze gertatzen da? Ze gertatzen da? Gertatzen da trama bat, normalean. Gurasoentzat, eta eskolentzat, eta gauza sinple bat, ez da? Honekin esan nahi dizuet, araua noaino daukagun sartuta, ez da? Orduan, normala den hori, hizkuntzara ekarrita, normala dena da gaztelera, gure kasuan. Normala dena da gaztelera, eta euskara da salbuespena. Orduan, normala da espainolez egitea hemen, normala da bilerak espainolez egitea zebestela hau ez da sekula bukatzen, normala da, ikusi ezagun normala da, ikusi ezagun normalizatea nahi dugun. Ikusi ezagun, ia, normala izan gabe, ez ote garen denok hobeto biziko, ezta? Eta beste ideia bat azkenengoa hizkuntza hegemonikoak, nola normala dian, iruditzen zaigu hemen hizkuntza politika bakarrik euskararekin egiten diala, ez? Tardun esaten du Arabako Diputazioko hautagaiak, De Andresek, ez da izen bat diru gastatu da euskararen normalkuntzan azken 30 urtean. Hainbeste diru. Eta zertarako, eta ez da izer, eta ez da gizar. Eta galdera da,
Eta espainolaren normalkuntzan zenbat diru gastatu da? Zenbat diru gastatzen da egunero? Eusko Jaurlaritzan hizkuntzaren normalizaziorako sailean dauden soldatak, ados, normalizaziora, hizkuntzaren normalizaziotik ordaintzen dira. Baina gazteleraz sortzen den eta egiten den guztia, hori ez da erderaren normalizazioa? Euskal Unibertsitatean 10 irakasletik 3 dira euskaldunak. Orduan, demagun, 3 horiek euskalgintza edo euskararen normalizazioaren zakuan sartu ditzakegula eta hor inbertsio bat egiten dela. Gainontzeko 7 zer dira? Zer ari dira normalizatzen? Hain da, ingo bagenu ikerketa bat, erderaren diruak azken 30 urtean, eskandalo bat izango zen, baina hori da normala. Hori ez da existitzen. Normala dena da gauza bat, oxigenoa bezala, ez? Hartzen deula, baina ez gara kontuatzen, itxotzen gehan arte oxigenoa behar dugula, ez? Lehen esan dut hizkuntzak boterea diala, eta hizkuntzak botere hori praktikatzen dute modu askoz, ezta? Eta menperakuntzak egiten dituzte. Batzuk dira oso evidenteak, edo frankismo garaian, euskaraz hitz egitea debekatzen da. Hori da indarkeria, esango dugu indarkeria zuzena, evidentea, ez? Baina, gero segitzen dute izaten indarkeria simbolikoak. Uste indarkeria simbolikoa, alegia, normala den horrek egiten dizuna, eta kriston mina sortzen dizuna, baina ez zarena gai esateko, igual arrazoi du, ezta? Indarkeria hori, ni uste dut, egunero bizi dugula. Eta indarkeria hori da, garitan hori, Eibarreko entrenatzaileari pasa zaiona. Hori da, indarkeria simbolikoa, esanet, inork ez du jo, inork ez dio debekatu euskaraz egitea, inork ez dio insultatu, baina simbolikoki altxarazi dute, edo beak erabaki du altxatzea, simbolikoki, gelatik alde indu edo bota dute, segun nola interpretatzen duzu. Edo, nik askotan jartzeten adibide, eta pentsatzen askok biziko zen dutela edo, nire semea 6 urtekin edo, Tolosaldean, Tolosako igerileku municipaletan, tabernan eskatzen du Coca-Cola bat, eta esaten dio kamareroak, pero no sabes castellano, a tu edad? Eta bueltatzen da neharrez. Esatez du, hori zala indarkeria. Coca-Cola zan, ez da zer pasa. Nire semeak 6 urtekin, probatu du indarkeria linguistikoa. Inungo beharri gabe. Bere eskubide guztiak berez aitortuak dituenean, ez da? Txirikeri bat. Ez da txirikeri bat. Gero hitz egin un kamareroekin da, si yo lo decía, el problema no es el problema eres tú, punto. Gainaz Coca-Cola bat ez da, baina gainaz txarrea ez, baina indarkeria bada hori. Nor da hizkuntza? Askotan hitz egiten dugu hizkuntza nitzon de komunitatea dela, egia da, baina hizkuntza Google hizkuntza. Ez da hizkuntza hor dago, eta hautatu inbar deu, eta euskera hor dago, eta euskarazko pelikula daude, eta umeak ikastolara edo eskola deredura dijoaz, eta gauza esterno bezala balitz, eta euskarak aurrera egingo du, eta hizkuntz politikak egiten dira, eta ez da gizer, eta Durangoko azoka egiten da, eta hor da gauza bat balitz bezala, ugandik aparte, edo, batzutan hartzen dugu, beste batzutan ez, hizkuntza Googlea. Esan nahi du, edo guk eramaten dugu, edo ez dijoa. Horrexe. Gure esku dago. Gure esku komunitate osoaren esku, Esan nahi dut, iztunen esku, iztunez dienen esku, agintari politikoen esku, herrigintzako mugimenduen esku, sindikatuen esku, lan munduaren esku, guztien ardura da. Hezkuntzarena, por supuesto, guztiena da. Edo guk eramaten dugu, edo ez doa. Ez da beste zeri. Euskarak
Hizkuntza guztiek bezala, bizitzeko behar dituzte espazio ia guztiak. Ia guztiak. Ia guztiak. Ia guztiak esan nahi du, hasi etxetik, kaletik, lan mundua, hezkuntza, merkataritza, aisialdia, guztia behar du. Bestela, bizirauten segiko dugu. Baina, gu gara hizkuntza, eta guk eramaten dugu, edo bertan geratuko. Autua lehen esan dut individuala dela, baina kolektiboa da. Kolektibo baten baitan. Nik erabakitzen dut goizeko 8:00 gaur, kafea 6 hizkuntzatan zehatuko duten, edo nik nire kontzientzian arabera, edo nire praktikaren arabera, esaten dut, nire seme-alabak euskaraz eskolatuko ditut, nire seme-alabak euskarazko aisialdira eramango ditut, edo saiatuko naiz, hau eta beste, edo egiten, ezta? Baina kolektibo baten baitan, komunitate baten baitan egiten dugu. Gu gara lehenengo normalizatzaileak. Eta gu gara lehenengo desnormalizatzaileak. Bai? Alegia gu gure buruari galdetu dizaiokegu. Gu banaka eta gu taldean eta gu komunitate bezala eta gu herri bezala, Guk zer egiten dugu egunero hizkuntza normalizatzeko? Gure autua da, euskararen autua da, kontzientziaren autua izan barra da. Ez da oso zaila kontzientzia gabe. Kontzientzia gabe hizkuntzaren autua egiten. Ez bada, hizkuntza hegemoniko dela. Eta orduan, euskara dela oxigenoa, gaztelerazko oxigenoa bezala, baina euskaraz. Nun, errazien. Errazien jakina, errazien inor ez da goizean jakitzen esaten gaur ze hizkuntzatan. Ez. Euskaraz egiten da, hegemoniko dalako. Galdera da, ez dakigula noiz arte izango den errazien euskara hegemoniko. Beste herri batzutan bentsat, horia aldatzen hasia da. Orduan, gu gara normalizatzaileak eta gu gara desnormalizatzaileak. Hiztun komunitatea, behin da berrez aipatu dut eta beti galdera da nor da euskalduna, zer da euskalduna, nortzuk osatze dute hiztun komunitatea. Hizkuntzak behar du jende guztia. Jende guztia. Euskaldunak, euskal herritarrak, euskaldun ez direnak, herri honetan bizi direnak, edo ez da herri honetan bizi ez direnak ere. Ez dakagu aukeraik, edo ezin dugu hartu nolabait gutzako lujo bada esatea, ez zuek etzaete hemengoak, edo zuekin ez dugu kontatzen, edo guk hori ezin dugu zertu. Orduan, hiztunen komunitatea zer da? Naiz eta euskalduna den euskara dakiena, bai, uste, komunitate hori askoz zabalagoa ere badela. Eta nik esango nuke, eta hau importantea da, ze uste inklusiboak izan behar garela, eta ateak ireki behar ditugula, arriskuak arrisku, eta hiztun komunitateko kide diala, euskararen etorkizunarekin, edo patuarekin, kezka daukan guztia. Bai? Ez bakarrik euskaraz dakigunok. Esan dute, tuteran, eta tuterara jo naiz, eta esan ezakez zumarraran, esan ezaket goierri. Baina tuteran, bere seme-alabak ikastolara eramate ditun, euskal hiztun eztan persona hori, euskal komunitatekoa da, baina dudik gabe. Dudik gabe. Paradojak sortuko die. Ez gaude modu guztiz definizioa, naiz definiziotan galduzaleaz ez gaitue leku askotan eramaten, baina horren kontrakoa izan liteke euskalduna izan, baina bere seme-alabak ereduan matrikulatu ditu norbait. Hori euskalduna da? Bai, hori ere galdera bada. Euskalduna, korrikako zean esate genuen bezala, euskalduna izateaz, ni euskalduna naiz, eske nire berratxona ataungoa zan da. Horako gauzak, oso ondo baina zuk zer egiten duzu. Edo ni Afrikatik nator, baina euskaraz egiten dut. Egiten dugun hori gara, Eta segun zer egiten dugun, elikatzen dugu hizkuntza bat edo beste bat. Horretik esaten duen hasieran, ez dela neutrala hizkuntza bat erabaki edo ez. Ez gure egoeran eta ez hemen. Ez gure egoeran hemen, ez da gauza berdina, espainola egin edo euskaraz egin. Edo espainolezko aukerak, edo aixiak, edo zerak egin, edo euskarazkoak egin. Gauza diferenteak elikatzen dira.
Eta batekin berdintasun soziala bilatzen da, eta besteekin desberdintasun soziala praktikatzen da. Eta hori horrela. Hizkuntzen ekologia bi hitz esango dizuet. Hizkuntzen ekologia da diskurso bat Europa osoan, Katalunian bereziki, baina leku askotan, garatu izan dena azken 40 urtean, eta gaur espantu handi batez ikusi etelako, eta keston haserrea hartu etelako, Luisa Etxenike, idazle donostiarrak, disparate batzuk bota ditulako elkarrezketa baten, ez da? Hizkuntzen ekologia. Hizkuntzen ekologiak esaten du azkenean, ekologiak esaten duna bat, aniztasuna ona da, bai? Landare eta animaliena, kultura eta hizkuntzen aniztasuna ona da, eta beharrezkoa da. Beste esaten du, denok eskubide berdinak ditugu, gure eremuan, lur eremu baten, garai baten bizi ahal izateko, egoera normalizatu baten, arnasa lasai hartzeko. Hirugarrena esaten du, desagertzear dauden espezie edo animaliak edo landareak babesguneak behar dituzte, eta babesgune horiek dira, animalia horiek edo landare horiek, X denboran, gune jakin batean, eak bakarrik egongo dien leku bat. Indartu daitezen, eta gerora, normalizazio prozesu bat ondo ematen bari bada, egingo deu zabaldu. Hori da, Goierriko erreketan gertatu zana, karramarro Amerikarra sartzen da, eta lehenko karramarroa desagertu egiten da, ez? Adibide, simple bat, baina hori da. Eta orduan norbaitek esaten du, jarriko ditugu erreka hauek itxiak, edo, nolabait, bertako karramarroa ugaritu dadin, eta reproduzitu dadin, jarriko dugu, 2, 3, 4, 5 urteko epe bat, eta karramarro Amerikarroi denak, kendu ingo ditugu. Hizkuntzekin gauza berdina da, arnasguneak, euskararen arnasguneak behar ditu, indartuko bada. Arnasguneak dira, ereduko eskola sistema guztia adibidez. Hori da, arnasgune bat. Euskara hutsezko irakaskuntza, ez da kapritxo bat, edo ez da... Zer norbaitek esan dezake, zergatik ez dira elebidunak, ala da anok elebidun izango gea, eta... Ez, ze... Benetan elebidun izango bakea, behar ditugu arnasgune batzuk euskara hutsez izango dianak. Konprobatua da, ikaragarri, baita ere Quebecen eta Kanadan eta leku askotan. Guri tokatzen zaigu ekologistak izatea. Justizia egileak esan dut, berdintasuna praktikatzea, hizkuntzaren bitartez, eta ekologistak izatea. Eta ekologistak izatea, adibidez, esan nahiko luke bi gauza. Bat, hizkuntza hegemonikoa edo handia ez erabili benetan beharrezko ezpada. Adibidez. Esango bagenu. Plastikozko poltsak ez erabili, benetan beste erremediorik ez baduzu. Erabili papera edo erabili berziklatu daiteken beste ezin material. Hori izango litzateke ekologista izatea, ezta? Kutsadura gutxiago sortzea. Hizkuntzaren planoan esan dezakegu, hizkuntza hegemonikoa ez erabili, egoera ala beharrez edo behar den momentura arte. Adibidez hori. Izan liteke. Hau esaldi baten esango dut, euskararen normalizazioa, justizia sozialeko kontu bada, berdintasun kontu bada, eta alde horretatik gizartea eraldatzeko bokazioa duen normalizazio bat da. Nik ala bizi dut. Esan nahi dut, nik euskaraz egiten duten aldiro, gizarte justuago bat egiten nahi naiz. Berdinzalego bat eta solidariogo bat. Nik komentziutan hau, ni bakine praktika hori dela. Euskaraz egiten duten aldiro, gizartea hobetzen ari naiz. Bale, eta gazteleraz egiten duten aldiro, gizartea hobetzen ari naiz, linguistikoki ez zea hobetzen. Behar bada, haizea gazteleraz, ez da lan sozial handi bat egiten, ez da genero berdintasunean, edo etorkinean integrazioan. Baina linguistikoki justu kontrako egiten ari zara. Euskararen alde egitea, hizkuntza ekologiak esaten du, hizkuntza txikiaren alde egitea da, hizkuntza guztien alde egitea.
hizkuntza guztien alde egitea. Euskara sendotzeagatik ez da inor ahultzen, ez da espainola desagertuko, ez da desnormalizatuko, ez da ahulduko. Aldiz, espainola normalizatzen segitzen badugu, euskara gero eta ahulago izango da. Harremana hori da, eta hori argi edukitzea importantea da, gure autua horren arabera ere badijoalako. Hemen banituen kontu batzuk, auzi faltsuak eta paradoxak, ez da? Hemen dauket Carlos Urquijok, ez? Eran egun bertan esan zuna, ez? Carlos Urquijo considera el euskera una imposición en Euskadi. Es una evidencia que todavía deberán pasar muchos años y cambiar muchas actitudes para que la libertad se abra paso de manera definitiva en Euskadi. Bai? Osa, gu gea, askatasuna kentzen deuna, gu gea inposatzen duguna. Ez esatezu baina, nundi dator diskurso? Nundi dator? Ze esaten du? Ze gezurdu barruan? Eta okorrago dena, zergatik sinisten dugu? Zergatik sinisten dugu, ezta? Orduan, auzi irreala da, elebakarrak, printzipioz, bere jarreraren arabera, ezta? Baina, inposatzen dizula, interaktuala den harreman horretan, inposatzen dizu bere autua. Beak, elebakarrak ez daka auturik, hizkuntza bakarra daki, ezin du aukeratu. Yo tengo la libertad, o yo tengo el derecho a elegir. Tu no eliges. Ez dakizu beste hizkuntzik. Zeize aukeratzen. Gezurra da, zu egiten duzu zure autu bakarrarekin bestea behartu. Zure auto hori erabilezan. Bai? Ze egoera ideal edo gutxieneko bat izango zen guztiok elebidun bagina, nik euskera ziten dut eta peiok espainolez erantzuten dit. Jazta. Bakoitza bere askatasuna du. Beste bat izango zen, bakoitza zer ari garen alimentatzen eta desoreka horretan, hizkuntzen desorekan, nola gabiltza. Baina bestela, buruzburko planoan, eguneroko planoan, lanean, lagunekin, kuadrilan, eskolan, etxean. Hori da, auzi erreala da, elebakarrak azkenean, komunikazioaren izenean, edo elkar ulertu gaitezen, ezta. Eta justu kontrako esaten digute, ezta? Esaten digute, elebidun garenok inposatzen dugula. Gure aukera egiten dugulako, nik esaten bai nire hizkuntzak izki, bai nik euskera zingo dut. Orduan ni inposatzen ari naiz. Ulertzen alda. Orduan nik aukera dakat, baina beti galtzaia atatzen naiz. Bilera baten euskaldun bakarra barima dau, ezin da euskera egin. Gehiengo euskalduna barima da, ezin da euskaraz egin. Beti, amore ematen. Orduan sortzen da, elebiduna izatearen desabantaia. Azkenean esatezu, ostras, elebiduna izatea putada da. Osa, linguistikoki, personalki, elebakar bat baino doblea naiz, eta erdia balio du, nire hitzak. Eta gainaz, inposatzen nahi naiz, eta gainaz, askatasuna ukatzen diet, eta horrelako. Eta hori da, gaizka garitan hori gertatu zaiona. Edo gaizka garitanok, egizan, ja, aspalditik zebilen horrelako kontuekin, Hau da, goain dela pare bat hilabete edo azpeitean emantzun hitzaldi batean, eta esate zuen behar, desgrazia dut erderaz dakidala. Eta beraz, egin beharra dut. Oso ez da ikusten, egin beharra dut. Horrek euskaldun gisa dauzkadan eskubideak zapaltzen ditu. Elebidun izatea, euskaldun gisa ditugun eskubideak, alegia berdinak izateko dugun eskubidea, zapaldu egiten du. Zer eta bi hizkuntza dakizkigulako. Eta perez, bi hizkuntza 3, 4, 10 jakitea ez da desgrazia bat, ezin da desgrazia bat izan, poz bat izan behar da. Aberastasun bada, baina hizkuntzak borrokan daude, hizkuntzak botere harremanak dituzte, hizkuntza hegemoniko eta menperatuak daude. Eta orduan, horren arabera, desabantaia handi bada, momentu honetan, elebidun izatea. Bueno, ulertzen da, ez da?
lenguan bire batzutan egon itzan, da, ama batek esatezun. Ez ez, hartu behar dugu determinazioa, gure semenabak elebakarri izan daitezen. Ez die. Hori alegoria bada, ez da? Alegoria bada, ulertzeko ze gertatzen nahi da, ez da? Noski ez ditugu elebakarra egingo. Ezingo genuke modu guztiz. Ingo ditugu 3 eledun, 4 eledun, ozai zer izango dian. Baina, bi jakitea problema barin bada, bazabiltza ondo. Mediko euskaldunaren desabantaia soziala. Betiko zera, ez da? Zer nahi duzu, mediko euskalduna edo ona? Zer nahi duzu, mediko ona edo mediko erdalduna? Zer nahi duzu, mediko ona edo erdalduna? Mediko erdalduna mutua da, ez du hitz egiten. Ez da hizkuntzarik, ez da hizkuntza bat normalizatzen, zer likatzen nahi da. Ez? Nik galdera hauek iritsi ezki. Baina hainbeste errepikatzen dira da berriz, mediko ona, mediko erdalduna. Eske seguraski mediko ona hemen, eaen, gutxienez, da, euskalduna dana. Baina, hain evidentea da, nire iloba medikoa da, karrera indu, eta karrerako lehenengo lezioa da, nolabait, lehenengo diagnostikoa, pazientearen lehenengo harreman horretan, hizkuntzaren garrantzia. Hizkuntzaren garrantzia, esango dizulako, belarriko minakat, baina mina ez da hemen, baizik da hemen, edo ez dakin nun, edo... Esan nahi dut, hizkuntzaren bitartez da lehenengo harremana. Medikoak ez da mutu, behitze zaitu, ukitze zaitu, eta deizu bono bazuk, auta beste da bazu. Diagnostikaren parte bada hizkuntza. Aparte, osasun gintzaren edo jendearen traturako eta guzti horretarako ze garrantzia duen. Ez da guk imaginatzen dugu edo elebakarrik imaginatzen dute Osakidetzako mediko guztiak errusiarren balia. Problemari baleo edo etzan egongo. Osango genuke, ez guritzaigun porta bate. Ez diogu ulertzen, ez gaitu ulertzen, baina berdin dio. Itzultzaile bada, eta itzultzaileak esate dio, honesarreko minaka. Izan lehike menbizi bat, izan lehike, ez da egite, sagardo behiagian duzula. Ez da alde handie, segun, igual alde ikararria da. Orduan, mediko erdalduna ez da mutua, esan nahi dut, normala dena. Mediko erdalduna da normala. Beste da salbuespena, euskalduna izate. Orduan, euskalduna barin bazea, desabantaia. Hau paso egingo dut, ja asko luzatzen ari naiz eta hizkuntza auto ez dela neutrala, lehen esan dizuet. Eta gureak komunitate egintzako eta eskubide kontu badalako, demokrazia jokatzen da. Demokrazia gauza askotan jokatzen da. Egunero. Baina hizkuntzarenean ere jokatzen da. Eta demokrazia baten kalidadea ere ikusten da bere bi hizkuntz ofizial. Ez dira berez ofizialak, ez dira berez. Maila bereko, ofizialtasuna ez dutenak, baina bi horiek ze mailetan praktikatu daitezken, ze askatasunez, eta non eta nola, horrek markatzen du demokrazia baten, maila, baita ere, beste gauza askoren, bai? Feminismoak lau fase edo bereizten ditu, ez da, eta esaten du bat da jakitea. Desberdintasuna badago, egia da, gizonezkoak, emakumezkoak, gizartean diferente. Badakit. Bigarrena da jabetzea, esatea, ostra, eske niri pasatu zait hori. Niri pasatu zait, egia da. Kontuatu naiz, ostra, nire pasatu zait. Ju naiz ez dakin ora, eta esan diate, ez emakumeak hemen ez dia sartzen da. Jabetu, ez da? Sentitu benetan. Hirugarrena da, ahaldundu, esate dute. Ahaldundu da, ze tresnak ditugu, egora horri buelta emateko, kontzientzia hartu, landu, emakume taldetan egon, ez dakit dena dela. Emakumeekin bezala beste hozin gauzarekin esalitek ez da. Eta laugarrena da boteretu. Eta boteretu da gizartea eraldatzeko bokazio bat egin, esan. Nik badakit, desberdintasuna da hola, eta injustua dela, nik jabetu naizala dela, zen ni neuk bizi izan dut, oain kontuatu naiz bizi izan dutela hori. Tresna batzuk garatu ditut, diskurso batzuk, praktika batzuk, eztabaidatu dut, taldean hitz egin dugu honetaz, harekin besteekin, eta laugarren urratsa, goazen proposamen bat egitea,
ez dakit, gure eskolan, gure herrian, gure udaletxean, gure auzoan, gure familian, ez dakit non, bai? Osea, goazen eraldatzea ez da. Uste dute, euskararen lau urratsak ere neurri handi batean hemendik goazela. Bueno, horre hitzaldiaren kartelean esate zenuten gure umek zergatik eta nola izango dira euskaldun. Zergatik ingo dute euskaldun. Neurri handi batean ingo dute izango dira euskaldun edo euskara aukeratuko dute guk aukeratzen badeo. Eta ez da askoz gehiago. Bueno, badago, baina guk aukeratzen badeo. Es que mi niño no habla euskera. Euskalduna denean, Horre Fredi Paiak esatezun, Fredi eta Xabiren gurasoak ez dira euskaldunak, eta esatezun nola, beha kontatzen zen euskararekin bere harremana, eta ikastolara jotezian, ikastolan matrikulatuak, eta hori da, eta gero pianoa, eta gero inglesa, eta danetik egite zutela, eta jantzako euskara zela, pianoa jotzea dezela, alegia ikasgai bat gehiago, ez da izerrez, eta bere amak beti, egunero, que hableixen euskera. Esate ziela, ez? Zan euskalduna. Esatezu, jarrera, ez da bakarrik hitzein da jarrera. Alegia, guk kontzientzia dugu eta praktikatzen dugu, eta bakit kontzientzia oso hitz itxusia dela, eta neke bat ematei gulako, ez? Kontzientzia gauza erra da, Ez da gauza txar bat. Pentsatzea, euskara hitzein utxagatik mundua hobetzen naizeala, hori marabila bada. Hori ezin du erdatu batek esan. Ez hemen bentsat. Esan lezake Albaceten. Esan lezake Andaluzian. Esan lezake ez da inon. Euskal Herrian ezin du esan hori. Hori gauza handi bada. Orduan guk kontzientzia, heldu kontzientzia landu behar dugu. Edo hortaz jabetu behar. Gero izango geha korentego edo ez. Bale. Deskansatu dezakegu baita ere, ezta? Baina jakin zertan nahi behar. Eta umeekin ze gertatzen da. Umeek behar dituzte, nik ez dut uste umeek behar dutenik, adinaren kontua da ez, baina demagun ume gaztetxoak, demagun bastakit 2 urtetik, edo izketan hasten diretik, edo jaiotzen diretik, 14 urte, 15, 16, ez dakit, gero gauzoiek aldatzen dira baina. Behar dutena da, ez hainbeste kontzientzia edo, intzazu euskeraz, behar dutena da oxigenoa. Alegia, hautatu beharrik ez izatea, Eta, ez hautatzeko, esan nahi dute, beste zerbait hautatu behar dutela. Alegia, beraintzako importantea dan zerbait. Alegia, zer nahi dezue egin? Bai? Zer nahi dezue egin? Zer da ume horiek nahi dutena egin? Zer mugitzen ditu? Zer da beraien pasioa? Zer egingo lukete? Ez dakit zer. Bai? Hori nola egiten deu euskarazko oxigeno makina bat dutela jarrita. Hori da galdera. Zer nahi dute egin hori, netzako hori importantea da. Sehaskan ibili nintzen, sehaskakoekin lantxo batzuk egiten eta hola. Eta, sehaskako hezkuntza neurri handi batean, D eredua da, baina kasi da B eredu baten asko zantzekoagoa, Osa, ez da hemengo D eredua, gutxiago. Eta gero da oso hezkuntza frantsesa. Frantsesa goiti bera arautua dagoen sistema, hezkuntza sistema bada. Eta da oso netzako oso estue, oso exigentea, oso askatasun gutxi uzten duena, eta orduan, ni galdetzen nire, baina umeek badute tarteren bat, klase orduren bat, edo lekuren bat, nahi duten hitz egiteko? Ez. Orduan zergatik inbarko dute euskeraz edo, esan nahi dut. Goazen espazio bat zabaltzea, nun baldintza dan euskera zingo da, baina nahi duzuena egingo da. Zertaz hitz egin nahi duzue? Rupiaz? Astean, labordu, rupiaz hitz egingo dugu. Paraldeko umeak, rupia edo pilota edo ez dakiz zer da. Zer da mugitzen dituena, ez? Hori importantea da. Horrek esan nahi du, galdetu inbertzaiela,
guztioi bezala, hitza eman bertzaiela, parte hartzeko aukera eman bertzaiela, eta erabakiak hartzeko aukera eman bertzaiela. Honik esango nuke guztioi. Herritar garen heinean nik uste hau dana guri ere zor zaigula edo hau dana ere praktikatu behar dugula. Bai erakundekin harremanetan edo bai gure kulturtaletan edo bai gure kuadrilletan edo gure zeatan, ezta. Ja, dagoeneko ez dula balio goiti berako zea guzti horrek, ezta. Esaten da garai batean identitatea zala ni goierritarra naiz edo ni euskalduna naiz, ez? Gerora bihurtu zala identitate hori nolabait lurrari edo zuzatozen toki horri lotu, pertenentzia bihurtu zala, pertenentzia zan gehiago, ni naiz aletikekoa, ni nahi realekoa, alegia nolabait, kuota bat edo atxikimentu material batek bitartez sartzen naizen leku batekoa, edo soziade batekoa, edo ez da dize erekoa. Hirugarren fase bat, oain dela urte batzuk krisiaren aurretik, esatezun, identidadea ematen duna konsumismoa zala, konsumoa. Alegia, nik ze kotxe dudan, ze erropa jazten dudan, horrek emateitela identidadea, edo naiz tribu batekoa edo bestekoa, edo gizarte maila bat adierazten dudala, edo mendiko arropaz jantzita barin banoa, talde batekoa naizela, edo mendizalea, edo euskalduna, edo, garai baten esate genuen, jarraiko gazteak identifikatzen zenitula begirada baten, ez? Edo inkluso, ipenerokoak, izango ja, edo estetikak, edo jazkerak ematen zizula, krisiatak gero hori ez da bain garbi. Eta gaur egun esaten da, identidade ematen dula parte hartzeak. Ni naiz parte hartzen uzten hauten tokikoa. Eta uste horrek badukela zentzu. Eta parte hartze ez da bakarrik. Zuk ze uste, aulkiak beltzak edo gorriak izan bardian? Ez. Erabakiko deu, ze koloretakoak izango dian. Ez da bai bat ingo deu, iritzia jasokoia, eta gero gainez, denon artean pintatu ingo ditugu. Ez da jongo udaletxea eta esan. Guai aulkiak nahi ditugu izatea gorriak eta larruzkoak eta sofa batzukin. Ez. Auzolanean, elkarrekin, erakundekin, ez da izan, iningo dugu. Ni uste, euskera eremu olako planteamentutatik ere jun behar gara. Gero komentatu nahi nizuen hau, baina utziko dut da pixkat proiektu pare bat Oarsoaldean, guen dela 3 urte martxan jarri genuena, eta zen pixka bat umeen aisialdia parte hartzaile euskalduna ez hitzaia eta herritarra garatzen, hori izan oinarria, ikuste zuen bezala dana. Jarabila bat, eta paperean oso polita da, eta praktikan ere oso polita da, naiz eta, gauzak ateatzen dian espero ez dezun tokitik, ez da? Eta, hor jarri genuen aisialdi olako programa bat, parte hartzaile bat, eta hor, nebezu Oarsoaldeko irrien laguna, webgunea eta bideoak eta danetik badute, baina hor importantea izan zen, jarri genula herri mailako ekimena zian, eta ingenuna izan zen, udaletxea, aisia taldeak, euskara taldeak, eskolak, banakoak, gurasoak, talde batean bildu, eta talde horri eman erabakitzeko eskubidea. Umeak ere bai, umeak ere parte hartzen beraien asanbladakin, beraiek erabakitzen gauzak, eta eman, benetan erabakitzeko eskubidea. Alegia, lezon, umeek erabakitzen dute, festetako programazioa, lehen emanik ez hitzaien goiti bera, oain beraiek diseinatzen dute. Edo, ez dakize parkeren moldaketa beraiek egin dute. Erabaki errealak. Gero bildu udaletxeakin, aparejada horrekin edo bestearekin, eta hori gauzatu eta horrelakoak. Gauza batzuko beto azadia, beste batzuk ezain beste, baina hori da formula. Eta, formula horietan, zuk ematen dezunen espazio hori, umea eta gaztea prest dago, berdin dio hizkuntza bat beste, berdin dio. Esaten badu, nik aldet, nik erabaki ezaket, eta ero nik ingo dut, guk ingo deu, bai? Horrek neurri batean balio dugu. Hau zan gutxi gara bera neukena, luzatu inaiz ezta, baina, guain usatuko itzaiak galderak entzutea eta esatea bai lore oso ondo hori dana, baina eta honekin zer, ez? Eskerrik asko, lehenbizi, ez da? Ez da, galdera baino gehiago komentari igual,
tartea egula ematen dut, eta nik uste dut hemen elkartu geha euskaltzale asko eta asko irakasleak ere bai hezkuntza munduko uste desente garela hemen, ez? Bakarren batzu bai. Neurri batean, zuk esan dezu klabe bat oso sakon esan dezu, gauza oso interesanteak irutu ezkit, bi buelta ematekoak ere bai. Uste gauza batzuk lehenengo aldiz igual entzun izan ditugunak tartean. Eta pentsatu barrakoak desente irutu ezkit. Berdintasunaren esan dezuna nik uste dut klabe daola, eta askotan gure bileratan, eta etengabe sortzen zaigu eskubidearen konturi, nik eskubide daukat, eta hor askotan euskaldunok topatzen dugu gure burua argudiatu, justifikatu, azaldu eta hori nekagarria da. Baina nire galderatxoa, bidaliko zu pixka bat, gurasoei begira. Hitzaldi hau antolatzea pentsatu genuenean, pentsatu genuen nola iritsi guraso euskaldunegan, hau da, euskaraz dakiten gurasoiengan, eta askotan ikusten du gurasoiek ez dauzkiela gauzak garbi. Hau da, transmisio kontu horietan, aurrak ez deula, edo mantendu nintzat ez gela egin batzuk, pentsatuz gainera hau beharrez, seme-ala behi erdiaz egin dira, ezta? Eta zuk garbi esan ez du, guk egiten badugu, pentsatzen guraso bezala, guk eredu eskaintzen badugu, egingo dutela. Zu eskola batean hongo bazina, guraso euskaldunak izango batzen ditu zure aurrean, gomendio pare bat, guraso euskaldun horiei emateko. Egoten esan, guk ez bai egiten seme-alabek ez dute zertan egin. Alik eta oxigeno gehien sortu behar dugu. Bale eta sinistuta baren bagaude, abola dela. Eta, sinistuta baren bagaude. Izan behar dula praktika eta izan behar dula jarrera, baita ere, bi gauzak. Arrasateko Arizmendi ikastolak, hau ez da guraso egillo da, apuntatu ekarriak non baita, bertako ikastolaren zereginetako bat zeintzen, ez? Gurasoena ere izan liteke, ez? Da pixka bat kontuatzeko, ez da? Eta esate zuten, definitzen zuten horrela, beste kulturekiko berdintasunetik eta osagarritasunetik. Euskaldun izatearen hautua era konstientean egiten dakien pertsona eraikitzen laguntzea da ikastolaren egitekoa. Alegia, 18 urtekin, ikastolatik atako dien horiek, izan behar dutela, euskaldun izatearen hautua modu konstientean egingo dutenak. Alegia, kontzientzia landuta irten behar dutela ikastolatik. Zergatik, hautatu inbarko dutelako. Hautatu inbarko dutelako, une oro. Hori da gure patua, esan nahi dute guk gure seme-alabai guk egingo dugu eta seguraski beraiek segiko dute, edo kontrako egingo dute. Horre badaude bizitzaren fase batzuk, ezta? Uste pasatzen dienak eta eroseatzen dienak. Ezin geha ez dara, gero errealidade daude eta kitxo, ez? Ni horretan sartuko, baina ezin geha ez dara esan eske amasi, amazazpien sortuekin gaztelera zairia eta, bale. Baina, gozen lasai hartzea, esan, eta hor badao faktore generazional bat ere bai, ezta? Eta gure kasuan, gazteak izan nahi dute, gurasoak ez dian, gurasoak dian horren kontrako zerbait izan nahi dute, ezta? Hola garatzen da identidadea, osea, ni naiz, ni nahizu, ama, ni nahizu, eta ez dut izan, zu bezalago ez dut izan nahi, baina. Nada, ezta? Hori da bere nortasuna garatzeko, orduan, bi hizkuntza minorizatu ez tokitan ze erabiltzen du gazteak. Erabilizake jerga, adibidez asko, beste hizkera bat, beste zea bat. Eta gurean zer, igual, leku askotan erabiliko du espainola, diferentziatzeko. Baina hori nik uste transizionala dela.
izan daitekela segunetan, bueno, modu guziz berdin dio. Gure ume horiek hautatu inbarko du. Eta umetan oxigeno artean egon daitezke, alegia, bueno, euskeraz aixia, ez dakiz zer, igual behar bada da pixka bate, kristalezko kupula bat, baina gero bizitzara irtengo dira. Horrati da importantea lan mundua ere euskalduna izatea, eta osasun. Itza bestela, inbertitzen nahi gehan esfuerzo guzti hori, bukatzen, 18 urtekin. Orduan, hautatu inbarko dute, beraz, kontzientzia maila bat eduki barko dute. Esan barko zaie, zuek hautatu inbarko dezue, eta zuek izango zaite etorkizuneko normalizatzaileak. Hor dago kontu bat, eta lehen esaten nun, bi hizkuntzak ez daude maila berean, ze guk eskubidea daukagu euskera jakiteko eta erabiltzeko, bai, euskal herritarrok eskubidea dugu, baina ez obligazioa. Baina aldiz, obligazioa daukagu denok espainola jakiteko. Hor dago. Zuri esaten baizu, zuk eskubidea daukazu aparkatzeko zure etxepean. Eskubidea daukazu. Ez dago aparkatzeko lekuik. Eskubidea daukazu. Ez da blatoki eta nahiz esatea zu. Jarri parkinak, ez? Hori da diferentzia. Horregatik esaten danen eskubidea eta obligazioak, eskubide batek ez badakar obligazioa, da kapritxo bat. Ez nik eskubidea dakat, ez dakit, larru horretan guteko kaletik. Kapritxoa da, ez da? Baina nik zerbait egiteko obligazio baten behar da non baite. Estela ezin dut. Eta berdintzen gaituena da eskubide eta obligazio berberak izatea. Nik obligazioa daukat espainola ikasteko, eta badakit, eta erabiltzen dut, erabili beharrean nago, ez da bat inongo problemaik, espainolagin, maite duten hizkuntza bada eta maite duten kultura bada, gauza batzu bereziki, beste batzu batez. Baina nik euskerai erabiltzeko eskubidea baren badakat, norbaiteko obligazio eduki behar du, bestela nola. Eta hori da, oinarri-oinarrian dagoena, argitu gabe dagoen kontu bat. Orduan, Euskal Jaurlaritzak egiten du oraintxe kontsumitzaileen dekretu bat esaten du. Nik eskubidea daukat, junden da batea eta euskeraz galdetzeko, baina dendakoak ez daka obligazio ni euskeraz atenditzeko. Orduan, zer lege da hori? Ez? Zertako balio du lege horrek? Eskubidea iturtu zaizu. Ez badezu dendakoa behartzen, karo, eske ezin da behartu. Bueno, gizartea dana da behartzea. Ez teu berretzen, behartzen gaituztelago, eta seguro eski hona da, hemen ez erretzea, ez da? Bestela danok goinak erratzen, bale? Baina behartzea dana da, dana behartzen da, dana arau ez da. Eta gainaz, holako politikak normalan izaten dira. Bale, zuk norbait jarri behar dezu euskara ezaten ditzen, halako herrian euskaldunak hainbeste barin badie, egon behar da norbait. Baina hori egin dezazun bainaz lagundu ingo dizugu. Diru laguntza bat egiko duzu, kontratazioan, edota zure langile bat, ordainduko zaio, kurso intensio bat, hilabete labordu, ulertzen. Eta hori egiten da, baina gero ez da behartzen. Orduan, pixkat atatzen dio horako gauza. Orduan, obligazioak eta eskubideak elkarrekin esku eman daiko, bestela diek kapritxo hutsa. Ez da berkizar. Ez da erantzun dizuten peio. Badago galderan bat, bestearen batek Dana komentziu da. Nola ikusten zuzu bi hizkuntzak tartekatzea? Oso ohikoa bihurtzen ari da fenomenoa. Swift hori esaten dena. Euskera, erdera, euskera... Etortzen dela atzerritar bat eta esaten dula. Ui, espainola ez ahidia. Ez da espainola. Bai, espainola ez ahidia. Bai. Swift hori esaten dela. Hor dago... Minorizazioaren ajeak ere hori dira. Oain arte, ibiligia eaen bereziki kantidade handia, kantidade euskaldundu, umeak euskaldundu, helduak euskaldundu, bezen bagia, 1.000, izan gaitezen 5.000, izan gaitezen 7.000. Hori da, superbibentzia goeran zaudenen gauzak aukerak emarri dizu, motxilan zesartzezun ez, eta neurri batean,
Pixka bat deskuidatu inberri izan da, igual kalidadea. Normala da, zu galdetzen duzu, Barakaldon, 18 urtekin euskera zaidan hori, bai, ze euskera maila du? Maila, esan nahi dut. Ze hizkuntza eredu erabiltzen du, zenbatean da espainolaren kalkoa, ez da gizer, filologoak etorreko balia eskandalo bat izango zen, ez da gizer. Osa duzu, baina igual, gaitzerdi, ze esan barri duzu gazte horri, sarkada bat emago duzu, ez? Ziotu esango, eske gaizki izea, baina ze alitza hori, baina ze esaten duzu, ez? Bere kontestuan. Igual bada momentu bat kalidadeari erreparatzeko. Baina, bai, aldaketa hori, guain euskeraz, guain espainolez, osea, pixka bat, karo, hizkuntzarekin gertatzen da, lehen esan dut hezkuntza gu garela, eta hezkuntza guk eramaten dugula, edo ez di joala, eta, karo, minorizazioak dakar baita ere, zure hizkuntza propioan muga handiak izatea. Bai? Esan nahi dut, nahi semeak esateik, eske euskeraz ezin da esan, ez da gizer, no seke, ital, ez da gizer, ez? Esateik, zuk ezin dezu esan, beti esaten deuna, baina euskeraz hori esan daiteke. Lasaion zaiz, esan daitekela. Ez dut dudik izan, ez? Orduan, esan nahi dut, guk euskerari plano batean euskeraz jartzen deunen, ematen diogun hori, ematen diogun espazio hori, ematen diogun lexiko berri hori, ematen diogun guzti hori, guk gure buruari ematen diogu, gure hizkuntzari ematen diogu. Osea, guk euskera azten, aberasten, sakontzen dugun heinean, gure burua hiztun gisa aberasten eta azten ari gara. Orduan, espazio ematen dioguna soziala, gure barnean irabazten du. Osea, nik bari madakit, hori ez dela sila bat aurki badala, nire hizkuntzak irabazi du hitz bat gehiago. Ezta? Eta aldi berean, erabili badut, plazan edo ez dakit nun, zabaldu da, hitz bat gehiago du, edo berreskuratu dut, edo dana dalakoa, ez? Hor Kike Amonarrezek esaten du ez debatea, komunikazioa edo korrekzioa. Berak esateo komunikazioan alde, itxen dula. Esan beharren, ez nor nori edo norkori gaizki erabili duzu, eta desastre bada, eta hola nola guaz. Hori da dilemetako bat, hizkuntzaren maila. Nik uste tolakotan, interesgarria da, eta Igorre Lortzak esatezun, baita ere zergatik ez antolatu batetik, kontzientziari lotu eta tolakoak esatezun, alduntze eskolak antolatu, gazteentzat eta olakoak. Eta beste fenomeno bat, seguraski politia dana eta emaitzak eman ditzazkena da Euskal Herriko ume euskaldun diferenteak batzea. Xuberoakoak, Lapolo de la Barkakoak, eta Zumarrakoak, Urretxukoak elkartzea. Eta hor, euskera beharrezko den gune batzea, beraiek nahi duten hori iteko. Ligatu, bantza, zaize, nahi dutena, ze nahi dute, hori iteko. Eta hor, olako guneak ere sortzen. Olabai sortzea, gune batzuk, naiz eta ez hizkuntzaren kalidadea ekarriko zuen edo ez, baina gutxienez, euskera bere baitatik alimentatu behar dezun gune bat. Alegia, itzein behar dezu euskeraz, xuberokak ulertu dezan, eta xuberokak ere euskeraz egin behar du, esan nahi dut ez osoa frantsesatua, ulertu daitezen, ez da. Bai, eska hainbeste zea dazkago, ez da? Hainbeste lan dakabiteko, baina hori oso nada, Lehen esan dizuet, askatasuna baino gauza mugatuik ez da gola. Gu libreak gara, ez gezurra. Baina, bueno, sarren handiak esatezun, edo euskera da nire territorio libre bakarra. Hori da gure territorio libre bakarra bat euskaren bitartez gizartea hobetzen da eraldatzeko aukera historikoa eman zailako, eta hau ez dakate almazete, hau dakau, eta sorte handi bada. Eta gainaz, askatasun ekintzak egin ditzazkegulako. Guk hautatu, guk erabaki, eta guk praktikatu. Nahi netzako horrek asko balio. Azkeneko galdera honekin lotuta,
nik buruan eukan baita ere ez kalitatea bakarrik, oso ondo euskeraz dakien pertsonan artean bi hizkuntzak erabiltzea. Ez dakit botere kontu edan edo zer, baino biak tartekatuz, biak erabiliz, baino oso ondo dakien jendeak, Ez mailarik ez daukalako, baizik batetik eta bestetik ari dalako, bietan hori izan da ematen. Ikaragarri. Bai, noski ematen dela. Asko. Ez da izen bat, baina asko. Hori asko emango da. Ez da informaletan asko emango da. Hori igual beste maila baten, baina hori asko ematen da. Hori da hizkuntzaren erabilerak markatzen duna. Lehen esaten duna, gero eta gehiago erabili hizkuntza bat, gero eta gaitasun eta gaztasun eta gauzak esateko modu esanguratxo eta argigarriagoak dituzu, ez? Eta bestela, makulu dezun beste hizkuntzara pasatzea, edo alderantziz, ez? Claro, hizkuntzaren normalizazioak, nahiz eta euskeraz dena esan daitekeen, eta dena esan izan da historian zer, eta esango din gauza berrik ere esango ditugu, bai? Baina, kasu batzutan, sortu inberdia edo esan nahi dut, bilatu inberdi hizkuntzaren baitan. Eta hor, segun hizkuntzaren lehengoan galdera bat egiten genuen gure bilera batean da. Hizkuntza sena existitzen da? Hizkuntza sena existitzen da, euskera sena existitzen da. Nik badakin nire atxunak, baina asko zokerro hitz egitela euskeraz. Nabarme. Hori badakit. Diferente seguru. Eta okerro ere bai. Eta ez garaiak aldatu dialako, da nire atxuna baserri munduko ez dakiz zer. Ez horregati bakarrik. Nire harremana gaztelerakin erabatekoa dalako. Eta orduan horrek jaten hau, ez? Eta orduan nire euskara gaitasuna ere jaten du. Eta ni golatzen naiz, oain dela, pentsa, jondan milurtekoan, azterketa inoenen 18 urtekin, nola hitz bat zeon apika, behar bada, eta nik, apika? Zitz. Eta atxuna izan, atxuna apika eta apika? Esan ez da, posire, ez dut ez diazu sekun esan, apika. Ez? Esan nahi dut, ikastolakume uste, askoz genik egun da, ateratzen genuen, belaunaldi perreuskaldun hori, eta gero, nire atxunak askoz gehioz egin, dudik gabe, eta nire atxak gehioak. Kalidadearen galera ere hor dago. Horrek zeskatzen duen, igual, baita ere, azkenen jarrera konstiente bat esateko, guazen hitz egite euskera, zingo du saioa kafe hartzen duen bitarten espainolezko esaldik esartzeko? Da, joera hori, doi Katalunian nahiz esate dute asko bertatzen dela. Asko bertatzen dela. Espainoletik, Bartzelonan, nengo dilekoak eta. Da, menperakuntzaren edo ze pixu duen besteak, ez? Gaztelera eguneroa da jerga sortzen eta gauza esanguratsuak eta gainera gaude edabideak eta dana eta musika eta ez dakit noa da txef eta ez txef eta programa guzti horiek eta orduan denba guzti nahi gezu alimentatzen hizkuntza hitzak ez dakiz zer, hitz jokoak zeak, ez orduan? Baina,